gara gaur hemen beste motxiladurume baten egoera salatzeko, aurretik sua izan zen, gero Irati, eta oraingoan Izadi dugu. Izadi bizi da Aranjuezen bere gurasoekin, 3 urte beteko ditu urtarrilean, eta ekiditen ez badugu, kalera atera beharko du, gurasoak espetxean utzita. Ikaragarria da ez, gu bizizan dugu lehenbiziko pertsonan espetxea, urrunketa eta berez oso gogorra da. Eta orduan zera ez dut pentsatu nahi nolako izan behar den, nolako egoera bizitza zera ez, ume batentzat ez. Gainera momentu honetan Izadi badamatzaia hilabete pilo bat kalea xagutu gabe, orduan ez, dira tutakri txikia, baina bere ez daki zer den txakur bat ez daki zer den kotxe bat ez azkenean aldaketa horri aurre egiteko beharrezkoak ditu kalean aita eta ama izatea. Bueno, mi hijo pequeño tiene la misma edad que Izadi, entonces siempre que lo pienso me da una cosa ahí, no sé, como muy fuerte porque me imagino la situación y lo veo completamente pues injusto y inhumano, vamos. Ya es bastante duro tener que estar en la cárcel y has tenido una hija, has hecho una opción importante y a mí me parece que no puedes separar a esa hija de sus padres, estén donde estén. A mí me parece que eso es una crueldad, separarla de ellos. Yo creo que hay que respetar los derechos de la infancia y para un niño lo más importante es estar con sus padres. Orduan urte bat daramagu salatzen atzera kontaketa piztua dagoela, soluzioak behar dira, orduan gaurkoan interpelatu nahi ditugu instituzio eta norbanako ezberdinak, haien esku dagoen guztia egin dezaten berizketa hori ez emateko eta Izadi gurasoekin etxera etortzeko.